Bueno, jaialdi bukaera emateko, lehenik eskerrak eman, Ikerrek esan duen bezala, hau den antolatzen ibilidan Mikel, Gaztantxo eta Kulturrek artea, eta hemen Aramako jendea, hau den aurrea emateko, trikilariri ere eskerrak, zuei ere, bestela hau ez litzeke posible izango, eta eskerrik asko. Azken ohar bezala, esan, hemen maiek eta ikusten dituzue, gero afari harba daukigu, txartelak hartzeko zaudetenok, mesedez, goien, txartela hartzeko, hortxe daude, bai Josu eta baita Alaine, txalo bat bi hoiei, mesedez. Orduan, eskertuko nizueke, mesedez, txartela hartzeko zaudeten hoiei, bertaratzea, txartela hartzeko, bai. Hau hola izanik, gaurko egun hontan posible egiteko egon dien trikitilari eta panderista eta denei, mesedez, holtzan gaina igotzeko gonbita ingo diegu. Azkeneko burrunba bezala amaiera amateko, hau bukatuta gero, kale jiran bezala, hemendiken, herriko ostaturaldea martxa ingo du, eta esan bezala eskerrik asko zuei, eta hurren arte.